5, 4, 3, 2, 1. ¡Vamos ahí! Está muy igualado, la verdad que las necesidades sociales necesitan de la financiación pública. UGT y Comisiones Obreras, que este año vienen dopadísimos con 1,6 millones de dinero público. Atención, por aquí encontramos que viene el gobierno de Navarra. Estamos alucinando en estos momentos ante lo que estamos viendo. Que tenía la financiación pública en el maletín y mira a un lado y a otro. Creo que se va a posicionar. ¡Atención! ¡Estamos seguros de lo que estamos viendo! Sei urte igaro dira UPN Nafar gobernutik atera zenetik, eta errealitatea da gaur egun bere politika nagusiak Nafarra mantentzen direla. Hitz egiten ari dugu bai fiskaltasunari buruz, bai abiadura handiko trenari buruz, baitare euskararen erasoak ikusten ari ditugula, eta azkenik UGT eta Komisiones eta Patronalaren finantziazio publikoa. Eta hori guztia gertatzen ari Nafarroan ezkerreko alderdiek oposiziorik egin gabe. Horren islada izango dugu gertatuko dena urrengo ostegunean. Ostegun honetan onartuko dira Nafarroako Parlamentuan PSN, Geroa Bai, Bildu eta Podemosen bozkak batuko dituzte onartzeko alde batetik aurrekontuak eta bestetik lege fiskal berria. Akordioen ikuspuntu horretatik esan beharra dago legealdiaren hirugarrena aurrekontuak direla eta hiru aurrekontu horiek baldintzatutak egon dira bai zorraren ordainketarengatik eta baita ere austeritate politikarengatik. Baina egia da ere aurtengo aurrekontuak nobedade bat daukala eta nobedadea da berriro ere eta hau esen gertatzen Barcina eta Sanzen garaietatik berriro ere aurrekontuak erabiliko dira UGT, Komisiones eta Patronala finantzatzeko. Hori azkenean aurrera gozatzen badin bada izango litzateke lehendabiziko aldia Bildu, Geroa eta Podemos bereen bozkak emango lukela aurrekontu batzuek UGT, Komisiones eta Patronala finantzatzeko. Egun berean baitare ostegun honetan onartuko dira lege fiskal berriak eta lege fiskal horien eduki nagusia da sozietateen gaineko zerga dagoen bezala ustea. Eta hori Nafarroako langileentzat oso albiste txarra da. Azken finean Nafarroan mantenduko genuke 2007ko genukan presio fiskala 400 milioi € gehiago jasoko luke Nafarroako ogasunak sozietateen gaineko zerga dela eta. Guzti hau izan da parodian islatu duguna eta azkenean aurrekontuaren garaileak izan dira bai UGT, bai Komisiones eta bai Patronala. Diru publikoa lortu dutelako eta Patronala diru publikoa lortzeaz aparte baitare mantentzen duelako bere fiskalitate privilegiatu hori. Gure ustez Nafarroan alderdi sozialei dagokigun papera da kalean eta lan zentroetan presionatzea esker instituzionalak gure alderrekepanekin bat egiteko. Eta hori gertatzen ez denean gure ardura da hori kontatzea eta jarraitzea lanean bai alternatibak eta baitare referentziak eraikitzeko. Enhorabuena a los constructores del TAP, enhorabuena a los fabricantes de hormigón, enhorabuena a los pacificadores de la movilización social, porque este año otra vez más la financiación pública es para los de siempre.